Gaur, lau hitzarmen sinatu ditugu. Oarsoaldeakin, hemen dago Fernando Nebreda, Oarsoaldea S.A. zuzendari gerentea, edo zuzendari nagusia. Urola Herriakin, Javier Zubizarreta, Azkoitiako alkatea eta Iraugi Lantzeneko presidentea. Tolosaldearekin baita ere, eta hemen dugu baita ere Olatzpeon, Tolosako alkatea eta Tolosaldea garatzeneko presidentea, eta DBGSakin, hemen Juan Angel Balbasek, bueno, ordezkatuta, eta DBGSako zuzendari nagusia, okeraz banago. Entitate bakoitzak, 67.500 euroko ekarpen ekonomika jasoko du, eta argi dugu, pobrezia energetikoari aurre egiteko aurrezte eta eraginkortasun energetikoa eta energia berriztagarriak errazten duten ekintzak beharrezkoak direla. Horretarako, zebait politika bultzatu behar ditugu, eta hauek izango dira. Tokian, tokiko eta eskualdeko esparruan lan egin behar dela. Ziur gaude, kontsumo lekuetatik eta autokonsumorako iturri berriztagarrietatik gertu egon behar gara, eta herritarren interesetik baita hurbil egon behar garela. Estrategia bateratu baten alde egiten dugu lan, eta hori bi arlotan egin nahi dugu. Konsumitzaileak inplikatzen dituena alde batetik, eta pobrezia eta kalteberatasun energetikoa murrizteko neurriak garatuko dituena bestetik. Praktikatutako estrategiari gabe ezingo da menpekotasun eta pobrezia energetikoa gutxitu. Eta bigarren gaiari dagokionez, energia jasangarri eta pobrezia energetikoko lurralde maila sortzea erabaki dugu. Maila honen helburua energia lurralde maila ezberdinen arteko ekimena batzea eta aldundiaren ekimen plangintzarekin bat egitea da. Energiaren lurralde maila ezberdinen arteko ekimena batu eta baita aldundiaren ekimen plangintzarekin bat egitea izango da mai honen zeregina. Estrategia partekatua lortzeko ingurumena, giza eta ekonomia ikuspuntutik eredu energetiko jasangarri berriratz bideratuz.